Baina, zenbat gataka munduan zier be bai? Zenbat eta gainera zenbat irauten duten. Hemen egonda nik uste dut hori ebita ezina dela, ez da? Gogoratzea gatazka bat lehertzen denean eta gerora egiten denean irakurketa ba, historia liburuetan eta gelditzen dela, baina gero badirela beste asko eta asko historia liburuetatik eta gure memoriatik alde egiten dutenak eta oraindik ere zauriak oso irekita uzten dituztenak. Gu gauden tokian, aipatu duzun bezala emakumeak martxan programaren barruan, alboan eta entre kulturas, gobernuz kanpoko erakundeek antolatu duten proiektu honetan, mere atzealdean ikusten zekezu eta baita irudi hauetan ere Kibu lakua da, ipar eta ego Kibu edo Kibuak deitzen den eskualde hori, 1986. Urtea azkeroztik, Kongoko gerrak lehartu ziren azkeroztik hau, bueno, basakeria guztien, bueno, zentro erdigune bilakatu zen, ez da? Eta, bueno, orduan gertatutakoa gero ere oso egoera politiko eta sozial konplexuan bizi da hemen, oraindik gerra eta gerrilak eta elkarren arteko liskarrak ere asko direlako, ba, horren ondorioak oso biztan daude. Edo oso biztara ekarri nahi izan dituzte, gurekin bat egiten ari diren emakume komunikatzaile hauek, AFEM izeneko elkartea dute, eta justu ere, ba, emakumeek gerra hauetan pairatu eta ondoren pairatzen duten violentzia askotarikoa agerraraztea da beren helburua. Eta horixe, bai, horixe kontatzera, entzutera etorri gara, bai. Arkatu. Bai, esaten zabiltzena, gatazka armatu baten, bueno, ba, bestak beste zeragin duen emakumeengan, askotan, bueno, ba, hemen eragin bikoitzak izaten direlako, gainera ez dira ikusgarriak, ba, foku hori jartzen joan zarete, osasun zerbitzuen falta esate baterako, sorginkeria usteak be bai, claro, zerekin bat egin duzue? Horra iritsita? Bueno, ba, egia esan, denetarik ikusi ahal izan dugu. Batetik, gaur bertan egon gara bertako komunitate batean, Kaleje eskualdean dagoen Iusi izango herrixkan elkartu dira gurekin, aipatu dituzun, bueno, ba, foko zehatz horietan sakontzeko hainbat emakume. Eta kontatu digute, adibidez, pigmeoen etniako hiru emakumerekin egon gara, bata 30 urteko ia gaztea esango genuke, Oskarren, umeaz, erditu zen, komplikatu zen, erditzea, 4 orduko ibilbidea egin behar izan zuen lehen mediku zerbitzua jasotzeko, bertan komplikatu zitzaion, ospitaleko faktura ordaintzerik ez zeukatenez, alde egin zuen, gero atzetik etorri zitzaizkion, bueno, zelatatuta egonda eta dago oraindik ere, eta hori, berak esaten digun bezala, eguneroko lana, eguneroko ogia da hemen, ez da? Konflikto horiek, ez dira bakarrik gerraren ondorio, baizik eta, bueno, oinarrizko beste desberdintasunen ondorio ere badira. Gerrak azaleratu egiten ditu. Eta proiektu honetan, pixkat hori da sakondu nahi duguna, ez da? Gerrak baino bereiziki migrazio proiektuek tarte honetan eragiten dituzten desberdintasun horiek, ze gerrak, migrazioak, munduaren ikuskera, gizonaren ikuspuntutik eratuta dago. Baina emakumeek pairatzen dituzten desberdintasunak eta pairatzen dituzten askotariko violentziak, zeinakatu egiten direnak, horiek ez dira azalera ateratzen.